Buenos días, la tiene Iciar. Iciarrek ikasi duenarekin zerikusia duen lana aurkitu du. Turismoa ikasi eta hotel bateko harreran hasi da lanean. Pozik nago, ze orain arte langabezian nengoen. Pozik urtarriletik zegoelako langabezian. ¿En algún consumo del minibar? Orain hoteletan lan zama handitzen da eta Bilboko honetan 2 pertsona kontratatu dituzte udarako. Ainoak arropa denda batean aurkitu zuen lana ekainean. Asko gustatzen zait lana eta hori, hau da hoberena. Ez aspertzeko, dirua irabazteko. Sukaldaritza eta idazkaritza ikasi zituen, baina zaila dago lana topatzea. Lan ona, desente aurkitzea zaila da. 26 urte eta gazteen egoera zaila dela dio. Bera bederen, abendur arte egonen da lanean. 6 hilabete, gaur egun da... Haizea Zarauzko hondartzan dago sorosle, lehen aldia da lan egiten duela. Hauda baten nola diru bat atzi eta ondo laikezun gero negun lasai ikisi eta plan batzuk egiteko. Medikuntza ikasketak hasi ditu aurten eta gogorra egiten ari zaio udan lanean aritzea. 10 gero 8 laurden gutxi arte asko die, baina, libre dauzketzun egunetan aprobetxatzezu. Asierrek uztailean lan aurkitu zuen zerritzari moduan. Llevaba ya casi 4 meses en paro y ya llega un momento que es que ya te agobias en casa. Langabezian gaizki pasa zuen, 36 urterekin urduri zegoen lanik aurkitu ezinik. Udarako lana luzerako doa, bere lankideen oporrak egin ez ezik, baja bat ere eginen baitu. Me ha tocado la lotería.